musika izo artistak ona hemen, hogeita laugarren kapitulua, joan justi. Beno, aurreko kapituluan, kipula porotu egin genuen, gogartzen zarete. Eta beno, poliki-poliki industria ba, egon kortuz doa, baina oraindik ba, gauza batzuk falta zaizkio, ezta? Beraz, begiratu iria nola daukagun, zenbat gauza dauden, zeo zer egin dut frogatzeko, honen txakontatuko dizuet, gauzatxo batzuk ez asko, baina egin ditut eta zuekin partekatu nahi ditut. Gogoratu egin genuela Euskal Herriko Unibertsitatea eta Petrol Rol Gipuzkoa. Eta beno, ba hemen momentuz gauza batzuk falta dira, kejatzen dira, eta hemen adibidez, eta gaiz horik daude, hau da, arazo batzuk ditugu. Ba bueno, poliki-poliki arazoak gaindituz joango gara. Orduan, lehenengo gauza, off the record, trenbidea jarri dut, eta honekin konektatu dut, ba, ea erabilgarri egiten zaien, eta gero leku batzuetan dendak jarri ditut. Frogatzen egon naizelako ea industria hauek poliki-poliki berreskuratuz doaz, eta badirudi gertatu dela, eh? Orduan, orain zer egingo dugu? Ba, lehenengo eta behin, hemen auzo batzuk sortuko ditugu. Hemen sortzi badaude. Sortzi. Eta sortzi. Hor justo trena dago. Orduan, bueno, bara bilgarria baldin bada trena jarriko dugu. Ea... erabilgarri egiten den. Orduan horretarako... ea ondo kalkulatzen duden. Ez dut ondo kalkulatu. Baina ben horretarako... momentuz... ea horrela... zoragarri. Baina, bueno, goitik ikusita ez, agian tren geltokia eta listo, ezta? Ba, bueno, ia jarriko dugu, eta hau, momentuz, itxiko dugu, epa, betiko akatsa, gogoratzen, hartze horrela. Eta beno, ba... momentuz horrela utziko dugu. Magian... beno... etorkizunerako... relajareko dut. Zuzen. Hola. Eta jago horretuko naiz. Momentu zaurrela. Beraz. Jarriko dugu hor kalea, planteatuko dugu. Auzotxo bat egingo dugu hemen. Habe zelan komunikatzen den. Pizka bat freskoago egingo dugu. Tartetxo batekin. Eta hemen hori gertatzen denez. Planteatuko dugu horrela. Justo. Beraz... gura jarriko dugu.
Horrela planteatuta. Eta... Trena jarrita. Ba, beno, eskaera kontutan hartuta. Eta hemen geltokia baldin badago. Garrantzitsua da. Agian justo... Tren geltoki bat erdialdera doana planteatzea. Probatuko dut, bat, helduko da, baina orain joko da. Onaino? Bai, egiratu. Eta, vuelta. Listo. Ba, tren hori justo orain egin dudana laranja izango da eta zibia zora garri eta den jarriko ditut. Hemen eta hemen, eta erdien, edifizio altoak. Baina... Hemen auzo desberdinak planteatuko dut. Jo, ze ateratzen de. Zer jarriko dut? Ba... Modern City Center. Baina handia, bai. Horrela. Momentuz horrela. Eta... Uste dut... Eskolak eta... Bueno, bai, ondo. Ara, zuri bez. Beraz, parke bat jarriko ditut. Usein da... Parke para perroses. Parke infantil pequeño... Eta parke pequeño. Momentu horrela. Eta bospozik. Txan, txan, txan. Esta? Artistak? Momentu horrela. Zer gaiago egin dugu hemen. Beitu, hemen zuhaitz gehiago behar dira. Ba, zuhaitz gehiago behar badira... Joar, riko ditugu. Bizitzari egurre emon, ez da? Lola. Planteatuko ditugu... Handienak, baina, lehenengo eta behin... Handitu behar dugu... Zuhaitzen industria. Naukenduko dugu... Ba, gizue molestatzen zaidala. Bat eta bintzat bi. Taia besteak agian... Txikiagoak... Ez direlako sartzen. Eta besta hondi bat. Horrela. Baina... Zuaitz gehiago jarrita eta... Ura. Poliki, poliki. Zelan doa kipula portoa dirudi ondo doala. Hemen arazoak omen daude erosteko, bueno, ba, esportazioak egin alizateko poliki-poliki egiten ari dira. Petrolor ondo doa.
Oian hemen tren gehiagi jarri ditut, baina bueno, poliki poliki. Agian gogoratzen naiz hemen trafiko gehiagi zeudela. Kotxe gehiagi zeudela. Zerekin? Honekin. Arrainekin eta orduan agian pentsatu behar dut. Adibidez hemen, jartzen du ekilibrado, zagian batier, ezta? Esportazioak egon alizateko. Nik ustean duzu ezen bat kamio pasatzen diren hemendik. Ordu amen, aurrera. Eta hemen industriak jarraitzen du egurra moten, baina gero, eskaera handia dago industrian. Ez dut ulertzen. Agian izan daiteke denda gehiago nahi dituztela. Hala ere, honekin, agian, jar dezakegu eta ja ondo jarriko dugu eze hor gura dago eta guzti, na. Baia planteatuko ditugu, zen modu, ze animalia gehiago jarrita, baitona gehiago sortzen dira oraintze, animaliena, etekin ateratzen dira, beno hor ateratzen dira lasai, gauza asko daude. Hemen hau ze orduan agian, turismo gehiago behar du. Egia da, turismoa jartzeko, agian konexionak jarri behar ditu. Duan momentuz hor daukagu trena, eraz turismo ona jartzeko, lehenengo gauza, festivalak nola doa. Ditu, hortze daude, aurrera doaz, funtzionatzen omen du, zer moduz doa turismo, Hortze, eskaera handia baldin badago hemen edifizio altuak, aurrera, beste altu bat, topera. Horein, behin eraikita eraiki ditugun kontuak, ba, poliki-poliki gauzak bere lekuan jarri. Eta, artistak, hori da. Hore, hemen erasoren bat egon da, zerretatu da. Ai, akatzak egon dira agian, zozer aldatu delako, ezta? Bai. Hore, ikuseko dugu. Konponduta. Arazo bat egon omen zen, eta listo, benoa, konponduta. Santa Clara nagian edifizio gehiago jarriko ditugu. Eta, ondo iruditzen. Ba, nengo gauza. Oso ondo. Jarraituko dugu unibertsitatea. A ber, EHB nun zaude, Euskal Herriko Unibertsitatea. Jarraituko dugu bere lekuan jartzen. Orain musika. Top. Venga, Santa Clara pizka bat uneatuko dugu. A ber, Santa Clara. Jarriko dugu Beverly moduan. Horrela.
Momentuz horrela. Kaskaera handia duenez, horrela egingo dugu. Daia etzetxo batzu, janteatuko ditugu. Hemen, hemen. Hau ze ateratzen den. Ea ba. Horrela momentuz. Itxasarria hor dago. Nik egindako funtzionatzen omen du. Bueno, ba, badoa aurrera, ezta, artistak. Zelan doa bizitzeri aurre emon. Behar dira. Beraz, behar baldin badira. Bizitzari agurra emon. Baina jarriko ditugu retoinak, txikitsuak. Zebeitu. Hauekin, 3200. Eta honekin, 2200. Eta 400 barkatu. Ba, orduan, bat, bi... Zai hauek ezin dira. Ezin dira? Bai... Mugitu behar da pezka bat. Baina ura kontu zurarekin. La hago. Mugitzen dugu gehiago. Mugitzen dugu gehiago. Eta honekin kontuz. Igotzen dugu. Eta ja, listo. Eta edmon. Bizitzeri lekurre emon. Taula retoinitoak. Harriko dira. No hay suficientes recursos naturales. Orduan zoitza jarri behar dira. Zoitza gehiago. Venga, zoitza gehiago. Ta orduan hemen trukoa zein da. Jarri behar dela, kendu behar dela hauek. Jarri behar diable ningo zuaitzak. Usiko dugu, behitu, beh? Gara horrela. Agian horrela bai. Aia, nakat bat ematen du, eh? Bizitza korapiatua dena. Ezaten du ezetz? Bueno, momentuz kasuri pez. Ea zer gertatuko den. Baina bestela... Gehiago beharko ditugu, ezta? Retoñuena.
Bentsat. Kona pilatxua. Zeo zer gehiago... Eta hor nola dauden izkutatuta. Jo, ba, hauek ez doaz aurrera, eh? Un... Pena bat. Menagian beste bat sartzen da. Baina zuaitzak ez badaude... Zai, izango da, batuan... Agian hobeto horrela... Bero horrela beto. Bero horrela? Ez duen akatsa ematen. Ez du ematen. Nau bai. Enduko ditu. Beitu. Zuaitzak jarriko ditu. Baina... Eskuarekin. Ja horrela funtzionatzen duen. Hemen errealitatea da, zuaitzak landatzen ditu dela, ezta? Eta hala. Aurrera doala. Ja horrein. Ez du nahi, ezta? Ez du nahi, ez daude. Baina... Pintzatia... Obera da. Eta... Bale, ba? Zeu zer gehiago hemen? Petrolioaren nazelan da. Dina ondu... Eta ia falta zaigu meategi bat jartzea, ez da, harriekin, eta nola konektatuko dugun. Non ditugu harriak, bitu Santa Claran ditugu. Zer, egingo dugu Santa Claran, ba ez. Santa Claran. Ezin dugu egin. Orduan, heldu beharko da honain. Ba honekin bukatuko dugu gaur. Bai artista, zer dugu etxel zaizu. Horrela. Taia bide bat, industriakoa. Non dago? Ale. Hortzen dago. Hemen harriak daude. Oso gustura. Venga, bagoaz jarriko dugu industria topera. Bueno, kudia hor. Gure meategia. Hale ba. Hemen egongo da. Baina kendua kontxo.
Astune. Eta hau trera. Eta berandoan barrakoia eta mantenimendu. Gura planteatuko dugu. Honekin, kapitulua bukatutzat emango dugu. Ea zelan doan. Momentu zorrela. Mirate bia un dia planteatu jo dugu. Horrela. Horrela. Hau. Oh. Armatroste bat. Eta gero... Nondago asunto... Aleon... Rela... Tatopera, artistak, hori bai, sartu behar da nonbaiten, ezta? Orduan eskuragarri jarriko dugu. Non? Ba... Horrela ez daukate zertan sartu behar. Bata. Eta bestea. Zeiru ditzen. Eta hau, hemen, oso ondo gel ditzen delako. Bueno, ez. Rola trafiko ez da egon. Momentu zorrela. Eta, molino minerales. Bueno, fundizion rozatiba. Planteatuko dugu. Nola planteatuko dugu. Ba, hemen betata. Industria topera. Epa, ez da bola sartuta. Pata. Eta bestea. Momentuz, horrela, ala, eta ia desagertu da dena, industria dena, eh? Horekatu da, pospozik daude, esportazioa komen daude, agian industria gehiago jarri behar da, zorakarri. Tardoan hori sortuta, baina, jarriko dugu. Ze jarriko dugu adibidez? Ba, industria bat, ezta? Ze industria. Ba, planteatuko dugu, bueno, pues el acero industrial, adibidez. O baina, eski behitu zehon. Zen, eh? Eski hau agian, claro, hemen bertan egotea. Agian gehiegi da. Trafiko gehiegi. Hobeda agian justo industriaren ondoan.
Ze nire ustez ondo gelditzen da justu hemen, baina garo. Gertatzen dena da trafiko gehiegi egongo dela. Orduan beno, momentuz. Hemen planteatuko dugu. Baina... Ui. Agian hobeto horrela. Tan? Eta aparkalekoak jarriko ditu. Ondo iruditzen? Aparkaleku. Handiak, ezta? Justo lantegiaren ondoan. Horrela. Jendea lasai-lasai joan alizateko. Eta nola ez. Falta zaigu justo, ura. Horrela ura daukazu? Pozik zaude? Zaidazu? Bai, ura dauka. Eta horrela, ba, momentuz horrela utziko dugu. Bueno, miniatura utziko dugu. Miniatura jarri alizateko. Zinda egin. Horrela... Meategiekin, pos-posi, ziko dut, zuek ikusializateko, nola hori egin dugun, nola hobetu dugun industria, iagero eta hobetu dauden, nola jarri dugun hemen turismoa, tera dira, baten bat gehiago jarriko, venga, noski, beste bat, beste edifizaltu bat, pos-posi gaiek, Nola daude? Nola daude kontzertuak? Gustatzen zaie? Oso ondo. Momentuz, topera daude. Aurrekontuak ondo, eta haiek ere pos-posik. Planteatu beharko dugu hemengo trafikoa ea zer gertatzen den. Hain topera egoteko. Agian hemen errotonda bat jar dezakegu, baina momentuz horrela utziko dugu. Beno, beste bat arte artistak.